Arratsaldeon ikusle zer moduz ongi etorri bertan berri albistegira. Gaur ekainak 23 hortzirala San Juan bezpera astera goaz, gaurko egunak utzizkigun albisteekin. Lauko gobernu osatzen duten alderdiek euskararen legearen moldaketa onartu dute. 54 udalerri eremu ez euskaldunetik atera dira eta Atetz herria eremu euskaldunean izango da. Nafarrak berdintasunez hartuko dituen euskararen legea aldarrikatu du kontseiluak. Polizia legea aurre proiektuaren inguruan elkarrizketa falta dela salatu dute hainbat polizia sindikatuk. Hezkuntzako zerrendetatik kanpo gelditu diren irakasleek prentsaurreko eskaini dute Hezkuntza departamentuaren aurrean egoera hau salatu asmoz. Trena bai, baina ez abiadura handiko trena aldarrikatu dute hainbat eragilek. Lab sindikatuak manifestazioa egin du preso politikoak eta exiliatuak Euskal Herrira izenburupean. Iruñako udalak eraso sexistarik gabe Iruña aske estrategiaren aurkezpena egin du. Diak botako du aurten Iruñeko Suziria elkartearen 40. urteurrenean. Gaurko albisteekin hasteko lauko gobernua osatzen duten alderdiek euskararen legearen moldaketa onartu dute. 54 udalerri eremu ez euskaldunetik atera dira eta Atetz herria eremu euskaldunean izanen da. Nafarroako parlamentuak euskararen legearen moldaketa onartu du, hala, eremu ez euskaldunan zeuden 54 herri eremu mistorei igaroko dira eta bertako udalek euskararen erabilera sustatzeko eta arautzeko eskumena izango dute. 1986ko legearen 5.1b artikulu aldatzeren alde bozkatu dute lauko gobernu osatzen duten taldeek, hau da, Geroa Baik, EH Bilduk Ahalduguk eta Ezkerrak. Aurrerantzean 98 udalerrik osatuko dute eremu mistoa, Atetz, eremu mistotik euskaldunera igaroko da. UPNek, PSNek eta PPNek kontra bozkatu dute. Lau alderdien babestutako testuaren arabera, araua errealitate soziolinguistikoak izan duen bilakaerara egokitzeko moldatu beharra dagoen eskari sozialari erantzunez. Azaldu dutenez, udalerri horietako udalbatzek eskari horren isla diren zenbait erabaki onetsi dituzte. Bestalde, udalei eskumena aitortzen zaie beren barrutietan euskararen erabilera arautu eta sustatzeko ordenantzak onesteko edozein hizkuntza eremutan egonda ere, legearen interpretazio murriztailea saihestu nahian jaso da aurreikuspen hori. Legearen gaztelaniazko testuan baskuentze hitzaren ordez euskara erabiltzen da. Gaztelaniazko testuak beraz aurrerantzean lei del euskera izango da. 2010ko otsailaren 18an aldatu zen azkenengoz legea. Orduan parlamentuak eremu mistoa Aranguren, Beraskoain, Galar eta Noain Elortzibarrera hedatzeko aukera onartu zuen. Lau udalerri horietatik azkenak bakarrik egin zionuko udalbatzak gehiengo osoz hala erabakita. Unai Uhalde Geroa Baiko parlamentariaren iritzian atzoko eguna garrantzitsua izan zen. EH Bilduko David Anauteko hartarazi zuenez aldaketa beste urrats bat dela onartu bada ere, esan zuen eremu mistora pasatzak ez dituela oraindik herritar askoren eskubide eta betebeharrak asetzen, ez da eskubide linguistikoak bermatzen ere. Euskara Nafarroan sustatzeko konpromisoa hartu zuen Jose Miguel Nuin Ezkerrako ordezkariak eta atzo onartutakoa lege koherentea dela azpimarratu zuen. Euskararen lege berriaren kontra azaldu zen Carlos García Danero UPNkoa, lauko gobernuaren sektarismoa gaitzetsi eta euskara Nafarroako bandera eta foru erkidego askatasunetik defendituko dituela nabarmendu zuen. Onartutako moldaketa kritikatu zuen Immaculada Jurio PSNko eledunak. Azpimarratu zuenez, moldaketak ez du funtsik eta euren gehiengoak inposatu nahi dituzten taldeen borondate politikoa du oinarri. PPko Ana Beltranen iritzian legea aldatzeko eskara ez da udaletatik etorri eta bortxaz ezarri omen dute zonifikazioa kendu nahi dutenek. Eta albiste honekin lotuta, Nafarroako parlamentuak aldaketa onartu ondoren Paul Bilbaok adierazpenak egin zituen prentsa aurrean. Nafarrak berdintasunez hartuko dituen euskararen legea aldarrikatu du kontseiluak.
Nafarroako parlamentuak euskararen legea aldatzea onartu du eta hortaz 54 herri eremu ez euskaldunetik mistora igaro dira, baina kontseiluak ohartarazi du zonifikazioak bere horretan jarraituko duela eremu euskalduna mistoa eta ez euskalduna mantenduz. Paul Bilbao idazkari nagusiaren esanetan benetako lehentasunak ezartzeko garaia da eta Nafarroari dagokionez lehentasuna herritarren arteko bereizkeriarik eragingo ez duen korpus juridikoan datza. Parlamentuak hartu duen erabakiarekin ez da herritarren arteko berdintasun printzipioa bermatzeko urratsik eman. Bukatzeko Bilbaok gaineratu du legegintzaldiaren erdian lege aldaketa egin dela eta legegintzaldi amaierarako lege berria nahi dutela, euskararen legea. Eta bertze kontu batekin jarraituko dugu aurrera, polizia legea aurre proiektuaren inguruan elkarrizketa falta dela salatu dute hainbat polizia sindikatuk. Foruzaingo eta udaltzaingoek elkarretaratze baten bitarte salatu dute Nafarroako gobernuaren inposizioa eta elkarrizketa eza poliziaren lege proiektuarekiko. Elkarretaratzean 100 agente inguruk parte hartu zuten eta beraien kexa eta eskaera kartelen bidez ezagutarazi zituzten ondoko leloekin. Urteak lanean amildegira bota gaitzaten edo Nafarroako polizia proiektuaren aurka. Poliziaren sindikatuek ezezko borobila eman diote legea aurreproiektuari eta berriro ere ezetz erranen diotela adierazi du Tafallako udaltzaingoaren Komisiones Obreraseko delegatu Andoniziak. Poliziek talde parlamentario guztiei dei egin diete gaia esku hartan hartu eta hausnarketa egiteko. Diotenez, haiek 800 foruzain eta 750 udaltzain ordezkatzen dituzte eta Nafarroko gobernuak haiekin kontatu beharko luke negoziatzerako garaian izan ere, egun APF eta SPF sindikatuekin biltzen ari da. Horregatik gainontzeko sindikatuek batasun sindikala apurtzaren errudun izatea leporatu diete APF eta SPF-ri. Gauzak nola diren, negoziazio prozesu irekia eskatu dute parlamentuan sinadurak aurkeztu dituzten sindikatuek, bai eta lege aurreproiektua bertan bera uzteko ere. Eta hezkuntza zerrendetatik kanpo gelditu diren irakasleek prentsaurrekoa eskaini dute hezkuntza departamentuaren aurrean egoera hau salatu asmoz. Esteila sindikatuak prentsaurrekoa eskaini du Nafarroan zerrendetatik kanporatutako pertsonekin izan ere Nafarroako hezkuntza departamentuak irakaskuntza masterra ez duten irakasleak zerrendetatik kanporatu dituzte. Sindikatuak uste du hezkuntza departamentuak akats larria egin duela irakaskuntza masterraren egiaztatzearen betebeharra berehalakoan eskatzen duen kaleratzearekin irakaslegoaren zati handi baten eskubideak urratzen dituela kontuan hartu gabe. Iraila honetan, irailak 14ean zehazki, kurso akademikoa hasita zegoenean, eta nik kurso akademiko honetarako neukan matrikulatuta negoen Euskal Herriko Unibertsitatean formazio pedagogikoa ateratzeko. Orduan, masterra Donostin da, eta niri llamamiento web baten bitartez deitu zidaten Peraltatik. Orduan nik Peraltan urte honetan zehar lanean egon naiz, bertan filosofia eta alemana gauzatu ditut, perfil pixka bat erreroa zen, eta horregatik listetan ez zegoen jendea, tiratu behar izan zuten llamamiento webeko listetatik, eta orduan sartu nintzen ni lista hauetan. Nik masterra ezin izan dut egin, ez nahi nuelako eta nagia naizelako, baizik eta unibertsitatean nire lanpostutik 150 kilometrota dagoenez, oso zaila izan zait eta lankarga ere bai oso potentea zen, alemana, filosofia eta tutoretza izanik. Eta beraz, eskatzen dut hezkuntza departamentuari resoluzio hau atzera bota dezan eta gutxienez moratoria bat eman dezan, denbora eduki dezagun formazio pedagogiko hau ganoraz eta ondo egiteko. Trenari bai, baina ez abiadura handiko tren aldarrikatu dute hainbat eragilek.
Aukera guztiak mahai gainean dira. Alde batetik sustapen ministerioak abiadura handiko trenaren lanei berriz ekitea proposatu dio Nafarroako gobernuari. Proposamenaren arabera Ebro ibaia zeharkatuko lukeen zubi bat eraikiko litzateke eta horrek Castejonen hasitako AHT-ren plataforma eta Zaragozako linea lotuko lituzke. Urrengo urratsa Castejonetik Iruñerrira doazen zatiak egitea litzateke. Aurreikusitako gastoa 900 milioi eurokoa da. 2004an UPNek eta PSNek onartu zuten proiektu berbera da. Abiadura handiko trenaren korridore berria, baina herritarrak nahasteko prestazio handiko trenaz mintzatzen dira. Beste aldetik gero Abaik adierazpen instituzional bat aurkeztu zuen ekainaren 8ean. Adierazpenean Nafar gobernuaren eta sustapen ministerioaren arteko ituna aipatzen zen, korridorea eraikitzeko lanak finantzatu eta egin zitezen. Adierazpen hori onartu zen UPNren, PSNren eta PPren botoekin. Gertakari horiek direla eta abiadura handiko trenaren aurka dauden talde eragilek agerraldia egin dute. Alde batetik nabarmendu nahi izan dute, proiektu horrek gastu ikaragarria dakarrela. Honez gain, ingurumenaren gaineko eragina ere nabaria da, besteak beste lurralden okupazio oztopo efektua eta habitaten suntxiketa eta egitasmoaren asmoa hiri handiak lotzea baino ez da. Horregatik, Tafalla, Marzilla eta beste hainbat herrik tren zerbitzua galduko lukete, trenaren erabilera gero eta handiagoa den unean hain justu. Eragileen arabera, egitura handi bat egin aurretik bai errentagarritasun ekonomikoa bai aukera desberdinak ezagutzeko ikerketa independente zorrotza eta parte hartzailea egin behar dela uste dute. Ikerketa hori ez dela egin salatu dute eragileek. Seguruenik horren arrazoia Estatu Espainiarran egitura hauen inguruan egindako ikerketek erakusten dutela ez direla ekonomikoki errentagarriak. Eragile desberdinek egindako prentsaurrekoan ezinbestekotzat jotzen dute fundamentuzko ikerketa bat egite egungo tren lineak eskaintzen dituen aukerak eta behar dituen hobekuntzak ikertzeko. Eta gaur eguerdian LAB sindikatuak manifestazioa egin du Euskal presoak eta exiliatuak Euskal Herrira izenburupean. Eta Iruñako udalak bertzalde eraso sexistarik gabe Iruña aske estrategiaren aurkezpena egin du. Bi aste falta dire Iruñeko Sanferminak hasteko eta festetan izaten diren eraso sexistak saihesteko asmoz bideo bat argitaratu du Iruñeko udalak. Bertan hainbat herritar ageri dira mezu ugari zabaltzen. Euskaraz, gaztelaniaz, ingelesez eta frantsesez mintzatzen dira bideoan ageri direnak. Gaur eguerdian estrategiaren aurkezpena egin du Iruñako udalak. Eta gaurko albistekin bukatzeko badugu aurtengo Sanferminetako txupinazoa botako duenaren izena. Ikus dezakezuenez eta argi dago gainera, ikusgai dago aurten Iruñeko hiritarrek erabaki dute aurtengo txupinazoa diak jaurtiko duela. Beraz, dia da aurtengo Sanferminei hasiera emango diona. Nafarroako diak botako du aurten Iruñako suziria. Lau talde ziren aurtengo Sanferminei hasiera emango zien txupinazoa botatzeko hautagaia. Andrea Astelen Lilak bilgune feminista dia eta Iruña Harrera Herria Joseba Asiron diako bi ordezkarirekin izan da gaur iragarpena egiteko ekitaldean eta esan du suziria botatzea zinez merezi duela diak. Laburki esateko guztira 9.053 bozka jaso izan dira eta hoietatik dia Nafarroa hautagaitzak bozken 174,2 jaso lortu izan ditu. Beraz,
kopuru handiena. Eta bozka guztietatik 93,3 interneten bidez jaso izan da. Goazen orain eguraldiaren iragarpena zein den ikustera. Gaurkoan ekainak 23, zerua oso hodeitsua egongo da orokorrean Nafarroa osoan, eta zenbait lekutan zirimiria egin dezake. Ipar osagaiko haize ahula ibiliko da, tarteka bizia eta tenperaturak berdintsu mantenduko dira. Iruña aldean zerua hodeitsua egongo da ere, goizean gertatu den bezala. Ipar osagaiko haize ahula ibiliko da, tarteka bizia 16 eta 28 gradu arteko balioa utziz. Baztanen hodeiak nagusi gaur eta zirimiria egingo du han-hemenka. Ipar osagaiko haize ahul bizia ibiliko da eta 20 graduko maximak eta 15 graduko minimak emango dira. Bihar Iruña aldean zerua hodeitsua jarraituko du eta baliteke euri txikia egitea. Ipar mendebaldeko haize ahul bizia ibiliko da eta temperaturari dagokionez maximoak asko jaitsiko dira. Bihar baztanen zerua hodeitsua egongo da euri txikia egiteko posibilitateekin. Ipar mendebaldeko haize ahul bizia ibiliko da eta temperatura maximoak asko jaitsiko dira. Ekainak 23 gaur, goazen egunak utzizkigun albisten errepasoa egitera titularrekin. Lauko gobernu osatzen duten alderdiek euskararen legearen moldaketa onartu dute, 54 udalerri eremu ez euskaldunetik atera dira eta Atetz herri eremu euskaldunean izango da. Nafarrak berdintasunez hartuko dituen euskararen legea aldarrikatu du kontseiluak. Polizia legea aurre proiektuaren inguruan elkarrizketa falta dela salatu dute hainbat polizia sindikatuk. Hezkuntzako zerrendetatik kanpo gelditu diren irakasleek prentsaurreko eskaini dute Hezkuntza departamentuaren aurrean egoera hau salatu asmoz. Trena bai, baina ez abiadura handiko trena aldarrikatu dute hainbat eragilek. Lab sindikatuak manifestazioa egin du preso politikoak eta exiliatuak Euskal Herrira izenburupean. Iruñako udalak eraso sexistarik gabe Iruña aske estrategiaren aurkezpena egin du. Diak botako du aurten Iruñeko Suziria elkartearen 40. urteurrenean. Eta hauxe izan da dena gaurkoz, mila esker zuen erratagatik eta asteburu hona izango, astelenan itzuliko gara, beti bezala arratsaldeko 3 antzinera. Aio! Errenta aitorpena. Hasi da aurrez aurre errenta aitorpena egiteko epea. Ekainaren 23 bitartean arretarako guneetan aurkez dezakezu ala aurrez hitzordua eskatuta Nafarroako ogasuneko bulegoetan. Orain gainera, zeure ekarpenak zehazki nora joanen diren ikus dezakezu aurrekontua.nafarroa.eus gunean sartuta. Ekarpenez eraikitako etorkizuna. Nafarroako gobernua. Gobierno de Navarra. Gorritxon atsedenerako sistema hoberenak eta loaldi egoki batendako beharrezkoak diren produktuak aurkituko dituzu. 40 urte daramatzagu punta-puntako materialak eta marka hoberenak bezeroaren eskura jartzen. Deskansatzeko sistemetan aditua gara, sofak, koltsoiak, somierrak. Hurbildu eta eskuzabali jasoko zaitugu. Iruña, Gorritxo. Erratzun kanpin baztan oporretan deskansatzeko eta ongi pasatzeko 4 izarretako kanpina. Ingurunez zoragarrian eta lasaian. Hondarribi eta Donibane Loitzuneko hondartzetatik 3 ordu laurden eskasera, baztan kanpina. 100 metro kuadroko 150 partzel esiak eta itzalarekin, argindarra eta ura zornitutakoak. Heldu eta umentzako 2 igerileku, jolastoki, ostatu, jatetxe, supermerkatu, padel pista, squash, petaka eta ping-pong. Mediku zerbitzu 150 metrotara erratzu herrian bertan. Erratzun baztango bihotzean baztan kanpina.
Gipuzkoako Tolosaldean, Leaburu herrian, inguru aldapatsu bezain politean kokatua dago Mahala baserria. Bertan ekoiztu eta elaboratzen dira hainbat esneki eta txerriki, hasi gazta eta jogurretatik eta txorizo eta urdaiazpiko onduetaraino. Baserritik bezeroaren ganaino zuzenean iristen dira produktuak, modu naturalean eginak dira. Beraz, benetan, produktu osasuntsuak konsumitzeko aukera ematen du Mahalak, eta goxo-goxoa gainera. Jan Baserritik. Gure lurreko larre gozotik, nator zuzenean. Zuretzat esneki bihurturik modu naturalenean.